golfean erakutzian nahitak, beak almazen badaka antoldoak eta konpontu zituenak neguan, eta bueno, ara jute ginen. Gabian, bola jotzea, behin zulu ere inion, telatuan, baina, bueno, hola hasi nintzen. Nire auriatula, Zarauztarra, kirol salia, eta horietako kirol bat, golfa. Igeriketan ibiltzen ditzan, han eskan lagunak eta geho korrikan hasi ditzan, naranjita taldiakin ibiltzen naiz, gure plana, eta bueno, netzako kirola beti izan da kirola baino gehiago, ez da plana bea. Aitak erakutsi zian golfian, baina bueno, egia esan kompetitibidea ez dakat aita bezain ondila. Eta goen ibiltze geha, famili planakin pixkaldotzen di beti kirola. Eta hostialetan tortze geha senarra, aita eta semiekin, hor pikia dakau, gero mene bai da talde bat, Inurritzapul, Asteburu jolasteana, bidaiatu beti izan dut golfan inguruan, da bueno, kirola baino gehiago beti lagun artean da familia artean. Guain arte demora asko ikenekan, hiru seme-alaba dazkat eta enekan demora, orduan, esatea bezala garaian garaikoat. Eta udaran gizona lanian tope, udara honetan ibili nahi egia esan golfai ematen. Udara honetan jolastuet, emakumean liga. Egia esan federazioak lan ondile egiten nahi da emakumeak bultzatzeko pixkat kompetizioa, ez da? Zune kategorian irabaztia bere, bueno, lorpen txiki bat, baina lorpen bada. Así que, entrenatzen jarraitzeko, indarrak ematezkizu. Sorpresa hondiz, egia esan, bueno, ez dakit, behin inoiz golfeko norbaite eman zaio, baina, bueno, eskertzea udaletxeak gogoratzea, kirolonekin bai. Eta, egia esan, lagunan histori bat izan da, afai bat ezin izan nula jun, triangular hortan neolako, eta, bueno, kontatu nioen, udaran ze lorpen unkin nun, eta nire izena eman eta udaletxeak aukeratu. Alaxi esan da. Nik uste leheno igual ikustezan pixkat kanpotarrantzako zan kirol bat bezala, baina gaur egun oso kiro Zarauztarra dago batipat neguan. Eta egia esan merezi du. Nik gonbitatzen jendia etortzea eta ezautzeko.